Bai, azkenean, bueno, 3 jardunaldi puntu gabe, 3 galduta eta, bueno, azkeneko bi partida egia da sensazio onak eduki ditugula, baina, bueno, ez dakit, garaipen hori iritsi eta gaur guretzako final moduko partido bat prestatu dugu, ez? Astean oso ongi ibili gara, mentalki ere, bueno, eduki ditugu momentu positiboak aste honetan, gure elkarrera hitz egiteko, ez, eta bueno, gaurko partida oso garrantzitsua zen, eta nik uste, bueno, eduki ditugula lehenengo zatia momentu txar batzuk, ez dute aukerak sartu, baina bueno, nik uste gero hortik aurrera, Eibar serio bat ikusi dugula, bueno, aurrekaldean ere egin dugu mina, eduki ditugu aukerak ere, bigo sartu ditugu, eta bueno, nik uste azkenean porteria hutsean utzita oso positiboa dela guretzako. Bai, esaten duan bezala azkenean, bueno, 3 partida segidan galduta eta, bueno, gaurko partidua nola zetorren ikusita, bueno, garrantzitsua zen 3 puntuak guretzako, hor betik ateatzeko eta, bueno, bueno, 3 partida horiek, bueno, bukatuta ematea eta hemendik aurrera, bueno, esan dugun bezala, hau ez da hasi bakarrik egin, eta, bueno, gure helburua badakigu zein den, gora begira, aurrera begiratu eta, bueno, hurrengo partiduaren zai. Bai, partidua baino hasi aurretik, esan dut ez, hau gure etxea da, hola sentitu behar dugu, hemen etortzen diren talde guztiak ikusi dezatela, hemendik zeo zer atera nahi baldin badute, asko sufritu behar dutela, eta guk noski, bueno, gure mailarik onena eman, esfortzu atletikan, bueno, ez deus utzi barruan, eta hala ikusi da ez, gaur taldeak partidu hona egin du, serio, eta, bueno, gainera, 3 jardunaldi galduta segituan, bueno, buelta eman, 2 eta huts irabazi oso positiboa guretzako.